Ni Iker Laskurain naiz, Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolako kanpo harremanetarako zuzendari ordea. Gure eskola bi zentruz osaturik dago, bata Eibarren eta bestea hemen Donostian. Hainbat gradu ezberdin ditugu industrian eta eraikuntza arloan. KSI gune klasterra oso garrantzitsua da. Ikasleak, irakasle ikertzaileak eta kanpoko entitateak lotu ahal izan ditugu proiektu berritzaile eta oso politen bidez. Gure lurraldean izatea oso garrantzitsua dela iruditzen zaigu. Askotan zaila baita agente ezberdinen arteko proiektuak batera ateratzea eta horregatik espero dugu etorkizun batean gaur egun bultzatzen dituen bezalako proiektuak bultzatzen jarraitzea. Nire ustez, KSI gune bezalako klaster bat egotea oso garrantzitsua da, berak ematen dituen laguntza horiek gertu sentitzea.